Aurten beste behin getxo planak gozatzeko foietoagaz gatortzue. Honetan, 100 plan aurkituko dugu oraingoan, enpresak gogotsu daukagu sosta bere, pandemia latz baten ostean, apurkan aurrera goazen inean, lanean egoteko eta gogotsu bai getxotarrak zein kanpotarrak gure eskaintzaz gozatzeko irrikitan egotea espero dabe. Beraz, aurten, 100 plan eukiko dau foieto honek, 200 piku enpresa eukidoguz alkarlanean foieto hau aurrera ataratzeko, eta horretarako deialdi ireki bat egin da herriko enpresen artean parte hartu gura daben guztia parte hartu dagien. Foieto honetan, era anitzeko eskaintza aurkituko dugu, eta honek lagunduko duzku getxora datosan bizitariak eta getxotarrek getxoz gozatzeko aukera motea eskainiko duzku, eta beste alde batetik getxo helmuga multiproduktu bat moduan edo produktu anitzeko helmuga moduan kokatzera lagunduko duzku. Foieto honetan, urte osoan zehar zabalik edo eskuragarri dagozan ekimenak aurkituko duguz, era honetan lortzen duguna da, urtean zehar denbora guztian gauzak euki alizatea edo aukera eukitea gauzak egiteko, desestazionalizazio baten bila joanez. Oso garrantzitsua da, ez eukitea turistak edo bizitariak momentu berean, leku berean eukitea. Eta honegaz lortzen duguna da, herriko edo bizitariak jendea fluxuak sakabanatzea bai sasoian, urteko sasoian, eta bai lekuan. Beraz, turismo eredu sostengarri baten bilagoaz ekimen honegaz.